Bueno, Aire, kontatu diguzu, zenbatgarren edizioa ja txotx egiten duzuela Ola sagardotegia. Aurten izango da 27garrena. 27garren txotx irekiera. Irekiera. Bai. Aitak hasizuna, alabak jarraitzen du. Hori da, bai. Iaz egin genuen, aldaketa hori, eta, aurten ja nire ardurapian, bai, egongo da, bai, ekitaldi hau eta bai, ja, urte osua. Jarraitzen dugu betiko moduan, sagardotegi menua eskaintzen, urtarriletik maiatza bukaera bitarte, eta gero udaran jatetxeakin, ez? Eta, aldaketa nagusirik gabe, ordutegi aldaketa bai egon dela, asteazkenetik aurrera egingo dugula lana, eta, besterik gabe, nik uste dut aldaketa asko gabe momentuz bintziat, ez? Jendea gerturatzen da eta gustatzen zaio gure funtzionatzeko modua. Eta urtengo uzta nolakoa izan da? Urtengo nolako sagardoa espero duzue? Izan da uzta oso nagusia, sagar asko izan dugu, uste genuna baino pixka gutxiago, igual 15% bat gutxiago, baina azkenean sagar dexente jaso dugu, eta horrek eman digu aukera, nola etxean ere sagar asko daukagun, sagardo desberdinak egiteko, ez? Egin ditugu 11 kupeletatikan, 4 bereziak dira, sagardo barietate bereziekin eta variedade bakarrarekin edo 2 variedadeekin egindako sagardo berezia dira. Eta hori izango da nik uste aurten izango dugun aldaketa edo ez urteetan gabiltza egiten, baina aurten nabarmendu dugu, ez, lan hori. Ikusteko jendeak egin daitezkeela sagardo desberdinak eta variedadeen arabera sagardoa aldatu egiten dela. Zenbat eremu daukazue sagardondoetan? Nola barkatu? Zenbat hektarea edo zenbat eremu? Guk guztira 8 hektarea lantzen ditugu. Hemen Irunen Hondarribin ditugu guztiak eta gureak 8. Gero horietatik aparte ditugu beste frutazainak, sagargileak, bertakoak, Irungoak, Hondarribikoak eta Zarauzkoak, horiek ere hornitzen gaituzte sagarrez ere. Badu ezaugarri berezirik hemengo sagarrak eta horren bestez baita ere sagardoari eragiten dio horrek? Nik uste ez azkenean bertako sagarrak beste propietate edo beste ezaugarri bat ematen du sagardoari, betidanik erabili diren barietateak dira, eta gero ere abantaila da bertan kilometro zero esaten den hontan ez, inguruan egoteak azkenean jaso eta egunean bertan edo asko jota hurrengo egunean sagardotegian dago sagar hori ez. Orduan sagarra fresko mantentzen da, eta hori abantaila bada ere bai. Beraz, sagardoa egitea ez da bakarrik sagardoa probatzera eta edatera etortzen denak ez du botilan harratzen, horrek atzetik lan haunitz izaten du, lan asko izaten du, ez da? Bai, lana ikusten ez den lan bada, urte guztikoa, ematen du sagar garaian egiten dela lana bakarrik, baina ez behin sagarra jaso eta gero hasten gara neguko lanekin ez, oraintxe bertan kimak eta lanekin hasteko gara, ongarriketak ere egiten ditugu, behar izan ezkero noski, gero ere belar mozketak, belarra mozten ez bada ardiak ere erabiltzen ditugu, sagaztietan barrena, udaberrian baloraldia, zaindu beharra dago, lan handia dago, urte guztiko lan bada, eta gero emaitza botilan ikusten da, ez? Beste aldetik, erran daiteke, sagardotegiak orain osasuna ona daukatela, beraz jendeak zaletasuna hartu dula sagardotegietara etortzeko eta sagardoa dastatzeko. Jendeak gustoko du, sagardotegietara hurbiltzea, batez ere bertan gertatzen diren giroagatikan eta elkargune bat bihurtu dira ere bai, ez? Familia giron, lagun artean, kulturguneak ere bagara, eta kupelen artean egoteak eta sortzen diren erlazio horiek eta jendeak ikuste gustua hartzen dula. Gero ere menua gustatu egiten da ere bai, ez? Menu osasuntsua da baita ere, esan genezakena, eta orokorran esan dezakegu jendeak ohitu da daukala sagardotegietara etortzeko, sasoian. Zuk ogibide eta lanbide bezala hartu duzu sagardotegia, beraz, erran daiteke tradizioari jarraituz jarraitzen duzula. Espero duzu baita ere, ikusi dizugu hortxen umetxoarekin, horrek ere jarraitzea edo nola ikusten duzu etorkizuna?
Hori urrutira ikusten dut, hasi nik hartu berria deten gauza bada, osea, pentsa 25 urte ondoren hartu detela nik ere hau, baina, bueno, bai, hemendik 25 urtera bat edaki, ez? Bueno, saiatuko gara transmititzen, saiatuko gara, dakiguna erakusten, eta gero ondorengoek zer nahiko duten, hori beraiek ikusiko dute, edo erabakiko dute ere, bai. Aipatu duzu, kulturgune ere badela, horrenbestez, hori adierazteko, ez? Nolabait ere urtero beti elkarte bateri, erakunde bateri, persona batzueri, edo kasu honetan Bidasoako erraldoiei indiezuen bezala, baitere hor nolabaitere uztartzen saiatzen zate, ez? Bertako kultura eta bertako gauzekin. Hori emankorra izaten da, ikusten duzue erresa da, zaila da, hori aurrera ematea? Bai, erronka da ere bai, ez? Ikusten dugu, dena bezala, jarraipena daukaten kulturgune edo erakunde edo eta ekitaldi edo kiroletan ere bai, gero eta zailagoa da. Baina, nik uste dut badago aukera zabala, jende artista asko dago, eta, nik uste dut jarraipena izango dela. Gure asmoa da Sagardotegian euskal kultura eta kirola ere bai, gure kirola sustatzea edo hemen bertan ezagutaraztea ere bai, ez? Eta erabiltzea toki hauek ekitaldi berezietarako ere bai. Eta orain hitz egin dezagun, sagardo zale direnak eta etortzen diren bezeroak, nondik batez ere, Irun aldetik pentsatzen dut, baina Bidaso aldetik baita, edo leku berezitatik ere etortzen zaizkizue, horrenbeste urte ondoren, pentsatzen dut, toki anizetako jendea hurbildiko dela, ez da? Bai, orokorrean etortzen da jendea toki askotatik etortzen da, baina gehiengoa Bidaso aldeatik, gure baiaratik etortzen da, Nafarroatik eta iparraldetik ere bai, mugan gauden ezkero. Eta gero hortik kanpo, Espainia guztitik ere etortzen ari da jendea, ez? Ematen dunez, zabaltzen ari da Sagardotegiko giro hau, eta gero eta gehiago ikuste ditugu, behar bada, Zubietan edo Aste Santura begira, igual Kataluniatik, Madriletik, eta Zaragozatik ere hasi dira etortzen desente. Baina orokorren bertako eta inguruko jende izaten da gehiengoa. Ze aldaketa nabaratu duzu, zu txikia zinenetik, gaur arte Sagardotegietan? Giroan, etortzen den jendean, badago aldaketarik edo ez, beti bezala jarraitzen du dena? Aldaketa nabarmena esango nuke ordutegia izan du dela, ez? Azkenean, leheno ohitura gehiago zegoen gauean ibiltzeko Sagardotegietan, larun bat gauak eta ostiral gauak izaten ziren egunik indartsunak, eta orain berriz, esan dezakegu pandemia eta gero eguerdiak izan direla nabarmendu direnak. Bai larun bat eguerdia eta baita igande eguerdia. Eta gero azkeneko 2 urte hauetan ere bai, ostiral eguerdietan ere nabaritu dugu jende animatzen dela gehiago, ordutegi aldetik lantokian goiz bukatzen duten horiek aprobetxatzen dute ostiralean egiteko bazkaria eta hori. Hori izan du da gehien nabaritu dudan aldaketa nagusiena. Eta gero jende aldetikan familiak gero eta gehiago hurbiltzen direla hori ere ikusi dugu. Igandeetan, igande eguerdiak izaten direla gehiago famili giroan, aurrekin edo aiton amonak, beraien seme alabak eta aurrekin etortzen diren giroak, hori ere nabarmendu da, famili asuntoa. Eta giro aldetik jendeak bera jartzen du giroa edo girotu behar zaie. Hau da, garai batean ohitura bersotan edo kantuz aritzea izaten zen garaietan, gaur egungo bezeroak ze izaten du, nahiago du jaso hori giroa edo beraiek ere sortzen dute giroa bestuz, dantzatuz, nizerdakit. Hori izaten da kontekstuaren arabera ere bai, ez? Ikusten bada jendea kuadrian etortzen direnean, izaten dira batzuk etortzen direnak beraiek girotzeko asmoarekin eta beraien trekitixarekin edo instrumentu barekin edo bat. Eta gero ikusten dut ere, hola, kuadrilla txikiagoak direnean edo jende gutxiago dagoenean, jendeak eskertzen duela giroa jartzea gure aldetik, ez? Ikusten dut gero eta
Bueno, kostatu egiten zaigula edo igual bertxotan hastea edo ez dakit, norbaitek igual abesten hastea edola, hori gero eta gehiago kostatzen zaigu bai. Nahiago izaten du jendeak giroa beste norbaitek jartzea. Eta orain guazen janariarekin, ze menua eskaintzen duzue eta zeri jartzen diozue gehien bat arreta? Menua betikoa da, tortilla bakaiu, txoixoakin hasten gira, gero tortilla bakaiua, bakaiaua eta txuleta, ez? Eta bukatzeko gazta eta membrilloa. Nik uste maitasuna eta mimoa denari jartzen diogula, ez? Badakigu txuleta izaten dela jendeak gehien espero duena edo, gehiago, iritzi gehiago izate dituena, baina, uste guretzako behintzat sukalde aldetikan, mimo eta importantzia berdina jartzen digula plater guztiei. Erran behar, hemen hola sagardote digean, sagardote egitik aparte, edo, hemen bertan bazkaltzetik aparte, baita jende asko, ibilbidean hurbiltzen dela eta bere pintxo, gosari eta loko gauzak ere ematen dituzuela eta atortzen dela, ez da? Hori da, gaur kasualitatea, San Anton eguna ospatzen da hemen Lesakan eta gaur bertan mendizale asko aterako dira hemendikan, atera dira dagoeneko, eta izaten da azkenean Aiako Harriko Parke Naturalan sarreran gaudenez, jende askok aprobetxatzen du hemen geldialdi bat egiteko, ez? Mendi bueltaska bat egin edo ibilbide motz bat eta gero bertan pintxoren bat hartu edo eta arratsaldean kafetxoren bat, aukera hori badago. Eta sagardoan izan ezkero, kupelatik noski bazkaltzera edo torgua egitera etortzen dena, baina hortik aparte, pentsatzen dut botiletan edo baita ere dasta dezakela ez bertako sagardoa. Saltzen duzue baita ere aparte, ez da? Pentsatzen dut, dena bazkarietarako daukazue. Ez, saltzen dugu hemendik kanpora. Gainera salmentak asko zabaldu dira, ez? Ez zuzeneko salmenta egiten dugu, dendetara, supermerkatutara, ostalaritzara, gero bertan ere saltzen dugu, denda txiki badaukagu hemen sagartegian bertan, eta gainera online erosteko aukera ere badaukagu orain gure webgunetikan. Nik uste aukera zabala dagoela norbaitek sagardoa erosi nahi baldin badu. Eta azkenik txotxein aurretik ze sagardoa, ze nolakoa izango da, ze ezaugarri izango ditu aurtengo sagardoak? Sagardo harinak izango ditugu aurten, eta gero aipatu duan bezala, lau sagardo desberdinak hauek izateakin, izango ditugu sagardo oso desberdinak usainean eta hoan, eta ez dutena esango nahi dudana ikustea jendea etortzea eta probatzea eta beraien iritzia jasotzea, ez? Mimo berezikin egindako sagardoak dira eta nik uste dut gustatuko direla ere bai. Ederki, mila esker eta dena ongi joan dadila. Eskerrik asko zuri. Eta altea eta norakin gaude, hemen beraie Bidasoako, nolabaite erraldoien taz solastera etorri zaizkigu, noiztik zaudete zuek elkartean sartuta? Nik 6 urte edo, hola. 2 urte. Eta zer egiten duzue? Ze erraldoiak egin, eraman, dantzatu, zongi. Eta zer dantza dituzue egiten duzuena? Beti berdina da edo desberdinak egiten dituzue? Desberdinak, bai. Zenbat erraldoi dituzue momentu honetan? Hor ikusten ditu 4, beste 6? 16. Eta denak dantzatzen dituzue? Nik ez bakarrik ertainak eta bera txikiak. Eta zu txikiak. Zenbat pixatzen du erraldoi batek? Ertainak gutxi eta handiak gehiago. Erresa da erraldoiekin dantzatzea edo zaila? Bai. Pixatzen dute haunitz? Ibiltzeko nekatzen da? Pixkat.
pixka bat. Bai. Ze egunetan, ze festetan ateratzen zarete? Ba, jaietan edo hola. Eta jarraitzen dizue jende askok, ez? Pentsatzen dut. Bai. Ze sentitzen duzue? Ze pentsatzen duzue erraldoiakin zoaztelaik eta horren beste jendek segitzen dizuelaik? Poza eta hola. Bai. Biak. Zein da erraldoi maitatuena aurren aldetik? Ez daki denak. Denak? Bai. Ez dago bakarron bat gehiago beldurra ematen diena edo gehiago maite dutena, ez dago, dena berdintzu. Bai. Gaur ere dantzatu behar duzue? Bai. Bueno, denekin batera? Bai. Ze dantza egin behar duzue? Jartzen duguna. Hala. Bai. Zenbat irauten du? Ordu bat edo hola. Ordua dantzatzen aritzen zarete? Aldatzen edo zenbat. Baina hor barna ibiltzen zatelaik zenbat denbora aldatzen duzue batetik bestera? Bakotxak ordu bat ez? Ez. Gutxiago, Gutxiago, bai. Ja. Oso ongi, bueno, suerte hon, mila esker, azaltzeagatik Bidasoaldeko erraldoiak zein diren, eta bueno, gaur ongi dantzatu. Eskerrik asko. Grabatuko dizuegu eta. Bai. Bueno, hemen ikusten dut orain ja taldea handia etorri zaretela. Zenbat zarete denetara gutxi gora bera Bidasoako taldean zaudetenak? 100 aldera bai, pixkat bai. 100 nahi zentzate dantzatzen eta ikasten taula. Zenbat egun ensaiatzen duzue urtean zehar edo noiz? Astean festivalek izan da. Eta hoi urte guzian zehar edo bai? Bueno, udan baina bai. Eta ateraldiak noiz egiten dituzue? Udan gehien bat, baina gero urtean zehar badauzkagu. Denak hemen Bidasoaldean izaten dira, ze auzoetan, ze herrietan? Hemen Bidaso eta gero Nafarro aldera ere joaten gara herrietara. Herrietara. Bueno, eta pentsatzen dut harrera oso ona izaten duzuela, ez? Batez ere aurre eta gaztetxoen aldetik. Bai, hori bai, jende asko etortzen da gurekin gure ikustera. Zenbat dantza dituzue? Dantza? Zein gauza dantzatzen zarete. Ja berdin da samba bat edo roka. Noiz jaio zen, noiz sortu zen taldea? 1989. Beraz, badu historia. Bai, bidea. Eta, bueno, orduan garai hartan zegoen norbait baita ere dago oraindik taldean? Hori ez dago. Ez. Baten jarraitzen du, baina gutxi. Jende asko sartu da berria. Horain ja dena jende gaztea. Jende gaztea. Gaztea sartu da. Bai, ikusten dut, gainera egin dituzuela erraldoi tamaina unitzekoak, ez? Bai, aurrendako egin dituko. Aurrendako, gaztendako, helduendako, zeinek dute arrakasti gehiena? Ertainak. Bai, eta erraldoi maitatuena zein da? O ez dago? Ez dago, denetarik. Bakoitzak badu eria. Bakoitzak operatzen du. Gaur zer dantzatu behar duzue? Gaur, hemen ez dago leku asko orduaniko dut kalejiraren bat edo, baina gaur gutxi. Ederki, mil esker eta animo? Bale, mil esker. Bueno, eta hemen gaude, Patxi eta Nereakin txalaparta jo behar duzue. Noiztik ari zarete txalaparta jotzen? 40 urte bai. 40 urte, mintzat, ez? Ni orain dela 7 urte edo lan. Eta Patxikin ikasi zenuen? Bai, Bueno, aitonakin. eta orduan orain oso konpenetratuta egongo zarete, pentsatzen dut. Bai, Zer da gehien nola jotzen duzuena, ze jotzen duzu? Txalaparta jarraitzen nola.
Lehenko zarretakoa. Lehenko zaharretakoa. Bai. Orduan hori da gaur entzungo duguna. Hori. Zenbat saio egiten dituzue astean, hilebetean, urtean? Bile batetik igual, hau lanen nola ibiltzen den, demara gutxi dugu, alda guztian egiten dugu. Egiten duzue. Bai. Eta gero ateraldiak, noat egiten dituzue normalki, atera zetokitan jotzen duzue. Mupen, Besakan, Miran, Oiartzunen, ibiltzika zera guzti. Urtean zehar egiten dituzue ateraldi batzu. Bai. Ederki, gaur disfrutatuko dugu zuen eta suerte hon eta esker mila, Zuri. Aio.
Bidasoako erraldoia, Bidasoako txaranga kultur elkartea. Aurrera! Ikusten ez duen bezala ez dire bat, ez dire bi, ez dire hiru, hauek asko dira, bazkideak daude, ez dire bakarrik helduak gazteak, ertainak denetik daukagu. Bidasoako erraldoia, hauek Bidasoako txaranga kultur elkartea da, eta uste dut zilegi dela ezagutzea herrian daukagun beste ondare zati bat, eta horregatik askar batean montatu nahi dizuet hauen sorrera, hauen lana urtean zehar egiten dutena. Beraz, Bidasoako txaranga kultur elkartea jakin dezazuen 1989an sortutako elkarte bat duzuen. Otsailaren 23an sortuak, beraz aurten, laizter urteak egingo dituzten berriz ere eta 89 eskerozti ari dire lanean. Pertsonei gehienak, hauen dituzten pertsoneiak, erraldoi nagusiak, izan ziren Josemari Zelaiaren lan baten bidez beraiek figurak ziren 1930 eta 1940 bitartean sortutako figurak dira, eta horiek Josemari Zelaiak eman zien doaitzat elkarte hori. Elkarte honek hori sustatu zezan eta jarraitu zezan. Eta ezinbesteko aipatu beharra daukat Garate anaiak, Xabier batez ere baino Garate anaiak egindako lana zen beraien erreskurapen lana izan zen poliesterreko figurak egitea denbora gehiago iraun zitzaten. Beraz, ezinbesteko hauek sortura 89an eta egin duten lana. Zer dute hauek gurekin Irunen bajai askotan parte hartzen dute askotan, eta beraien pertsonaiak galtxagorrietatik hasi, bere subitara daukazuek galtxagorri horietatik hasi, eta erraldoi txiki, ertain eta handiak dituzten. Bai izango dizuet, galtxagorriak pentsatuta daukaten hauek, nolabait 4 eta 8 urteko aurrak eramateko figurak dituztuela 8 kilo inguru, eta gorpuzkeran arabera, beraiek txikitxoiek, nik uste txabe bat bere zuela hor dode txiki guztiaiek, Lorezaina daukagu, 2 metro inguruko galtxagorria, Lorezaina, egurria, magoa eta mehatzaia. Hori da txikiek mugitzen dutena. Ondoren erraldoi txikiak dituzten. Eta erraldoi txikiak 8-10 urteko gaztentzako
prestaturik daude. Hauek 2 metro terditik inguru ibiltzen dira, eta gutxikora bera izate dituzte 12 kilo inguru, dantzan eta mugitzen dituzten nahi. Eta erraldoi txikiak zeintzu dira, udaberri, udazkena eta negua. Eta hemen dituzue, ere atzeotan dituzue, pertsona horiek. Ondoren aipatu nahi dut, erraldoi ertainak 2014an sortu zituzten erraldoi ertain horiek, eta hauek ura, lurra, haizea eta sua dituzue. Hor dituzuten horiek, 2014an. Ez dut utzi nahi, 2011an sortuak direla, atzean dituzuen hauek, 2011-2014. Beraz, elkartu honek egiten duen lana ikusten dezue, urteetakoa dela eta urtetik urtera gehitzen dituztela gauza. Erraldoi ertainetatik, erraldoi handietara goaz, eta hauek bai, 4 metrotik gorako erraldoiak dira, 40 kilo inguru izaten dituzte, 40 kilo inguruko erraldoiak dituzue, eta hor daude arrantzaleak eta ijitoak. Nolabait arrantzaleak gure herrian, mundu horrek eukiduen, ukazuen edukiduenaren izpilu izan nahi zuen, eta baita ere ijituena hori sortuzela inauterien gueltan. Nolabait kadereroak eta inauteriak lotuta. Horregatik dituzue bi ijitoak, gizonezkoa eta emakumezkoa, eta baita ere ondoan arrantzalea emakumezkoa eta gizonezkoa. Horiek dituzue beraz, bera irutena baino, ez dut ahantzi nahi, lehister inauteriak ditugulako, hauek daramatu urtero zanpantzarra egiten Irunen. Zanpantzarra badakizue epaiko izaten dela, eta txardin erreketarekin batera erretzen dutela Irunen plazan. Eta nolabait datu bat ematearen, 1998an, elkartea sortu baino lehen, dagoeneko, hauetako batzuen ari ziren lanean, 6 metroko erraldoi handi bat egin zuten zanpantzak handi bat, 6 metrokoa, eta tona batetik gorako pisuarekin. Ostegun mendik igandela egon zen San Juan plazan eta erre egin zuten, epaiko ondoren erre egin zuten. Aurten ere horrela egingo digute zanpantzara. Beraz, berriz ere txalak hauei, hauek kilogituak, Egun onden hori eta aurtengo sagardo berria. Mentxe dituzue, Bidasoako erraldoien ordezkari bezala Jose, Tomas eta Angel, eta hauen atzetik ere jende asko dago, beraz, orain, jendea ez dadin pixka dezbideratu, Eiderrek hola sagardotegiaren izenean, urteroko oroigarria emango die, hiruentzako, hiruak jasoko duten nolabait Bidasoako erraldoien oroigarria altxatu ikusteko jendeak omenduek jasotzen dutena orain ere Bidasoako erraldoikoek badaukate halako detailetxo bat ere olari egiteko, beraz hortxe Joseren eskutik, Jose Irigoyen, Eiderreri hola sagardotegiari oparia, oraintxe ikusiko duguna, biztaratuko duguna, urduri Eider. Bai. Eta nola ez, zoragarri holako kuadro batetan, beraien idatziarekin, eta baita Bidasoako erraldoiek jakin dezatzuen badituzte holako panpin, beraien erraldoien panpinak eta hortxe opari hola sagardotegiari. Ekitaliarekin jarraitzeko bertsolariei utziko diet eta jendeak jakin dezan gero Bidasoako erraldoiak hemen pieza bat dantzatuko dute, nahi baduzu irudiak hartu eta hementxe, beraz, inor ez dadila mugitu, eta bigarren piezan, beraien erraldoiak pixkat alboratzen dituztelarik, eta behin, tokia egin dugularik, txorixua eta jango dezue, baina etorri orduan, sagardo berria daztatzera. Beraz, bertsolarien esku, Angel Mari Peñarikano eta Aitor Mendiluze.
bazela zerbait arraro, lau erraldoiri kaso egin gabe, barrura ezin igaro. Herri handineko bat irundala, ni behintzat horretan nago. Lehenago handi baldin bagenun, gaur inoiz baino handiago. Zenbat erraldoi ta zenbat lagun, etzerate bat edo bi, hauekin dantzan oreka zaintzen, ezer ez dedin erori. Bidasoako erraldoienak erakusten digu ongi, eskertzen jakin behar degula, ikusten ez den lan hori. Erreka batek bereizten ditu, egoa eta ifarra, arrantzalea eta ijitoa, bai ere baserritarra. Hemen festetan ibiltzen dira, nun nahi sortzen dute farra. Mundu triste hau alaitutzeko, badago zuen beharra. Bai baina ezin izango da bat, dena lanta dena neke, dantzan ikusi eta basoei heldu behar genieke. Gozatu beraz honegin denoi, sabelak gustora bete, ta ez kezkatu han alturatik, ondo zainduta zaudete.
gaztetxo honek eta gaztetxo honek